Herri saioa Herriberako hiriburura, Tuterara etorri da gaurkoan. Iruñetik 84 kilometrora kokatzen da eta 35.000 biztanle inguru ditu. Gaur horietako batzuk ezagutuko ditugu. Eta horretaz gain, bisita gidatu bat ere egingo digute Tuterako bazter eta txoko esanguratsuenak herritar baten eskutik ezagutu ditzagun. Goazen ba! Esan bezala, gaurko herri saioan Tutera herria ezagutuko dugu eta saioari hasiera emateko lehen elkarrizketa Mikel Sánchezi egingo diogu. Egunon, Mikel, zer moduz? Egunon, ondo. Ongi, pozten naiz. Bueno, lehenik eta behin saioa hasteko, esaiguzu geografikoki non kokatzen den Tutera herria? Tutera, Nafarroako hegoaldean dago, Bardeak ondoan dago eta hemendik Ebro ibaia pasatzen da. Eta administratiboki ze eskualdetan kokatzen da? Herriberako eskualdean dago eta Tutera momentu honetan Herriberako kapitala da, ez? Jakina da, Nafarroako gobernuak udal maparen berrantolaketari ekin diola. Lege proiektu honen arabera, Nafarroa 12 eskualde izatera igaroko litzateke. Ze iritzi duzue honen inguruan? Erreforma hori orain dela asko egin behar zela uste dugu, ez? 25 urte edo gehiago badira egiteko. Eta, bueno, partaidetza handiarekin aprobatu egin da. Eta, orduan, uste dugu dena hobetuko duela, ez? Zertan eragingo lioke lege proiektu honek Tuterari? Herri onura handia ekarriko die, diru banaketa hobetu egin ahalko da eta eskualdeek gaur egun dituzten ezberdintasunak kenduko ahalko dira, ez? Orduan baikorrak positiboa zarete aldaketa honekin. Zu, Mikel, Tuterarra zara, ze bilakaera izan du herriak azken urte hauetan? Naiz eta UPNek 20 urte udaletxean egin ondoren, izugarrizko zorrak utzi egin ditu, ez? Baina Nafarroako gobernuarekin eta Europako laguntza esker, zeinbat obra egin ahal dira, ez? Adibidez, frankismo garaiko Lourdes auzoko kaleen izenak aldatu egin dira, ez? Hainbat aldaketa egin dira orduan. Eta biztanleari dagokionez, ze bilakaera izan du herriak? Ikusi da biztanleek aldaketa izan dutela eta uste dugu pizkanaka lortzen ari direla gauzak, ez? Baina momentuz eskuina udalatzeko gobernutik kanpo dago, baina gure ustez PSN oraindik traba asko jatzen ari dira aldaketa hori hobeto egiteko, ez? Zu Tuterarra zarela esan dugu, zein dela esango zenuke Tutera herriaren potentziala? Badugu nekazaritza, turismoa, Bardeak eta Ebro ibaia, ere nekazaritzaren industria, ez? Eta, ez? Hori izango litzateke Tuteraren esanguratsuena edo. Eta alderantziz, gabeziak edo falta zaiona Tuterari? Begira. Gauza asko, ez, oraindik, osasun zentro gehiago behar ditugu, liburutegi on bat, Aldazarreko hobetzeko diru laguntzak, autopista 15 doainik izatea, eta luze bat. Pixkanaka. Bizimoduari dagokionez, nolakoa da bizimodua hemen, Tuteran? Beroa udan eta hotza neguan, ez?
Baina, bueno, hemen azkenean ziertzoa jotzen duenean ezin duzu iaia kaletara joan, ez? Baina, bueno, ala eta guztiz jendea oso alaia bizitzen da hemendik eta jende irekia gara uste dut, ez? Ze ongi. Eta herriak dituen zerbitzuei dagokionez, lehen osasun etxea aipatu didazu, bueno, zein lirateke hobetu beharrekoak? Kirola egiteko lekuak hobertu behar dira. Adibidez, futbol zelaia, erortzeko arriskuan dago, ez? Hondamendian dago. Kaleen garbitasuna, eta, bueno, abar luzea. Aipatu didazu Tuterarrak, alaiak, atseginak direla, herri bizia da Tutera? Bai, uste dut kontuan izan da hiri ertaina dela gu, baietz uste dugu, ez? Kultur aktibitate asko dago eta gainera jendea antolatzen diren gauzetan parte hartzen du. Eta euskararen egoerari dagokionez, zein da egoera hemen Tuteran? Bueno, pizka bat aurreratu da, baina oraindik euskaraz ezin da bizi, ez? Baina oraindik lan asko dago egiteko. Lehen baino jende gehiago dago euskalduna eta ikasten, baina hobetu ahal da. Eta amaitzeko nola definituko zenuke Tutera herria? Uste dut dela herri aberatsa da. Katedrala eta Madalena Eliza 12. mendekoak dira eta eraikuntza asko eta ederrak daude bizitatzeko, ez? Mejana, Barde Parke Naturala eta, bueno, guztia ikusteak pena merezi. Hainbat gauza ditu orduan Tutera bisitatzeko, gero joango gara bisitatzera. Eta eskatuko banizu Tutera hitz batez definitzeko? Herriberako hiriburua da, eta kultur ezberdinen bizitokia. Hainbat kultura ezberdin batzen dituen hiria dela esan dezakegu orduan. Mila esker, Mikel, informazio guzti hau emateagatik, eta esan bezala herria bisitatzera joango gara orain. Mila esker. Tuteran emakume borrokalari asko dira, eta horietako bat hemen gaur nirekin dudan Edurne Leon dugu, Herribera Intsumisa elkarteko kidea eta aurtengo Tuterako jaietako txupinazoa jaurtitzearen arduraduna hain zuzen. Hore bat, zu gaur hemen izatea, Edurne, zer moduz? Ongi hemente, eskerrik asko etortzeagatik. Zuri, tarte hau eskaintzeagatik. Lehenik eta behin hasi nahiko nuke galdetzen, nola bizitu zenuen zuk aurtengo txupinazo historiko hori botatzeko momentua, zer suposatu zuen zuretzat? Niretzat ohore bat izan zen, Tuterarra izan da, beti bizi izan ditut txupinazoak hemen betik. Eta hor goian egotea eta gainera, ni izatea txupinazoa bota zuena, kriston ohorea eta inoiz estuko ez dudan zer gainera, feminismoa dela eta aukeratuak izan ginen txupinazoa botatzeko eta gainera izan zen lehen aldia euskaraz zer, egin zen erdia euskaraz, erdia gazteleraz, eta lehenengo izatea kriston ilusioa eta betirako ordeko dudan momentu bat. Bi gauza aldarrikatu zirela esan dezakegu orduan aurtengo txupinazo horretan, alde batetik euskara eta beste batetik feminismoari bere tokia edo ahotsa eman zitzaiola, ezta? Bai, gu feminismoa martxoak 8 antolatzeko egin genuen lanagatik eman ziguten txupinazoa botatzeko aukera, baina guztion artean erabaki genuen nola gure antolakunde eta erakunde feminista guzti, bai gaztena, bai helduena, euskaraz eta gazteleraz egiten dugun dena, txupinazoa ere bi hizkuntzetan botako genuela, Nafarra garen heinean eta Nafarroko bi hizkuntzak gaztelera eta euskara diren heinean, egokiena iruditzen zitzaigulako. Eta gaztelako ordua ere Tutera batean euskara entzuteko. Nola egin zen aukeraketa hori txupinazoa botatzeko arduraduna hautatzeko garai horretan? Udaletzeak aukeratzen du eta urte bakoitzean gobernuan dagoen talde bat aukeratzen du. Eta
Tudela Puede Podemosekoek izan ziguten martxoak 8 antolatu genuenak botatzeko txupinazoa, eta beraiek aukeratu gintuzten. Eta zu animatu zinen. Bai, bueno, guztien artean aukeratu genuen nor izango zen, eta txupinazoa ni hitz egin nuen, baina bat zeuden, belaunaldi ezberdinetako emakumeak, hemen badaude bizitzazoan emakumearen alden lan egiten egon diren erakunde batzuk, eta horietako emakume bat zegoen, gero martxoak 8ko plataforma horren beste emakume bat, eta gero gazteak, eta erabaki zen gazteak bota behar genuela, eta horre izan zen. Etorkizuna zaretelako, ez da? Tuterako etorkizuna. Eta orain galdetu nahi nizun, Herribera Intsumisa elkarte horretaz. Kontatu didazu pixka bat, noiz sortu zen, ze beharrei erantzuteko, ze helbururekin? Herribera Intsumisa sortu zen duela ia urte bat, ez da, heltzen Gabonetan, pasan urteko Gabonetan. Eta lehenagotik badago gazte mugimenduan Tuteran Jai, sortu zena duela ia 2 urte. Eta hor barruan dauden neska batzuk, sentitzen genuen, Tuteran Jai lantzen du feminismoa, eta euskara, eta bai lantzen genuen hor, baina behar genuen beste espazio bat, feminismoa bakarrik landuko zuena. Orduan erabaki genuen pasan urteko Gabonetan, deialdi ireki bat egitea, mezu batekin. Eta bilera bat egin genuen, eta bilera horretara gertu ziren 50 neska gazte. Eta kristana izan zen, eta hortik hasi ginen lanean, eta horrentza hortan egon gara 20 bat, eta oso ongi. Hori feminismoa aldarrikatzen, batez ere gertatzen diren gauzei erantzun bat ematen, barne tailerrak, egin dugu erakusketa bat ere orain gizartetzean, hori pixkat ikustarazten feminismoa eta emakumeon borroka. Herribera Intsumisa da, orduan esan dezakegu, Herriberako herri ezberdinetako jendeak parte hartzen duzuela. Bai, egia zen, badago Herriberako beste herri batzuetako jendea, baina batez ere Tuterako jendea azkenean zentralizatua dago, eta bilera guztiak hemen egiten dira, eta bai, beste herri batzuetako jendea etortzen dela, noizan behin, baina batez ere gara Tuterakoak, ia denak. Eta esaterako, ze zerbitzu eman diozue herriari edo? Batez ere, orain arte ez zegoen asanblada feministarik, bazuden emakume zaharrak edo oso helduak, bai egiten dituztela gauzak, baina ez dira hain, ez dituzte aldarrikapenak egiten, bai, biltzen dira eta egiten dituzte beraien gauzak, baina hori. Eta gure, horretaz aparte gazte mailan eta ez zegoen ezer. Orduan gu bai geneukala beharra, ere feminismoa lantzeko, elkarrekin egoteko eta ahalduntzeko espazio bat izateko, eta batez ere elkarrengatik ikasi eta gertatzen diren gauza La Manada edo Tuteran Jaietan egon zen bortxaketa bat, horiei erantzuna emateko gu gara hori egiten dugunak. Zein da berdintasunari dagokionez egoera Tuteran? Uste dut leku guztietan bezala, ari da egiten batez ere feminismotik eta gurea bezalako asanbladetatik eta herri mugimenduetatik asko egiten ari da, baina oraindik asko dago egiteko, ez dut uste Tuteran dagoenik ezberdintasun bat. Gizartean bezala orokorrean, ez da? Eta hemen dizen mezu bidaliko zenioke gizarteari berdintasuna lortzeko bide horretan, zein dela eman beharreko pausoak edo zein mezu zabalduko zenuke? Ez dakit, nik uste dut azkenean emakumeak ahaldundu behar garela eta guk egin behar dugula bidea. Eta saia izango da, baina uste dut gauza asko lortu ditugula da eta gure emakumeon borrokarekin dena posible dela eta aurrera jarraitu behar dugula. Mila esker Edurne, zorte hon borroka horretan, animoak eta hurrengora arte. Mila esker, agur. Bisita gidatua,ren tartea iritsi zaigu eta gaurkoan Tuteran gidari aproposa izango dugu. Tudela Mepone elkartearen bitartez Mikel Ziordia ezagutu gaitugu. Egunon, Mikel? Egunon. Gaurkoan zu izango zaitugu herria erakustearen arduraduna eta bisita gidatutxo bat egingo diguzu. Nondik hasiko gara, Mikel? Non eta hemendik hasiko gea. Hau da Tuterako Foruen Enparantza, plaza berria guk ezagutzen diogun bezala, eta
guretzat hau da egongela bezala, hiriko egongela bezala. Hemen gertakizunarik handienak ospatzen ditugu, bai jaietan, bai arlo erlijiosoaren barruan. Eta, bueno, ikusten dezuenez, nahiko oreka arkitektoniko handia dauke, oso ongi orekatuta daude bai leihoak, bai balkoiak, bai arkuak. Eta ikusten ditugun eskutuak eta hola egin ziren 19. urtean. Baino, enparantza berez, eraiki zen 17. urtean. Ze bere garaian Tuterako harresiak onaino heldu ziren, eta hemen zijoan ibai bat daukegu estalita. Ibai hori Keiles ibaia da. Tuteran beti esaten dugu gauza bera. Ebroa ez da pasatzen Tuteratik, pasatzen da Tuterako aldamenetik. Tuteratik pasatzen dira Keilesa eta Mediabila. Danak bilak estalita daude, eta, bueno, hemendikan az gaitezen gure hiriko ibilbidea. Bisitarekin, elkargune puntu zentro ontatiken, ez da? Hori da. Primeran. Herrerias kalera karri gaituzu orain, Mikel, ze berezitasun ditu kale honek? Bueno, kale honek erakusten dizkigu bi aldeak. Kristauen hiria alde batetikan eta musulmanen hiria beste aldetikan. Kristauen konkista burututa gero, Tudelan musulmanak urte bat izan zuten beste hiri bat eraikitzeko. Bizi ziren hiria utzi eta beste berri bat egin. Beraz, egin zutena zen, bere Altutila izeneko hiria utzi eta Moreria edo Aljama eraiki zuten. Baina, klaro, eraiki zuten Tudelaren aldamenean, eta horretarako aprobetxatu zuten aldamenean ziren lurrak. Eta lurren horien artean hilerria zegoen, musulmanen hilerria. Beraz, orain eta hemen gaude musulmanen hilerriaren gainean. Bere garaian, hemendikan ikusten ditugu etxe guzti horiek daude harresien gainean. Garai bateko harresiaren gainean eraikiak daude orduan. Eta gaur egun kale zabala eta ongi nibiletuta ikusten duguna zen harresien fosoa. Hemendikan sakana bat zetozen Keiles ibaiara ura eramateko. Beraz, kuriosoa da, gaur egun oso leku polita delako, baina bere garaian Herrerias izena datorkio hemendik edo hemen bertan egiten zirelako burdingintza. Eta horrek esan nahi du hiritik kanpo egindako industria zela. Ze usaia eta ura behartzute eta orduan gaur egun erabat hiriaren bihotzean dago, baino bere garaian kanpoan zeon. Zenbat kontu, zenbat kuriositate ekarri dizkiguzun, Mikel. Imaginatzea kosta egiten da, baino bai. Tudelak badauke ameka gauza kurioso. Gaur egun aztarna handirik ez daukegu. Gero ikusiko dugu nola muralla harresien zati bat ikusgai handikan daukegu. Baino Tuterak dauke ikusten den baino askoz gehiago. Pixkot bere historia eta bere gertakizunak ezagutu behar dituzu benetan baloratzeko Tuterako hiriak ematen duena. Mikel, gero eta intriga, kuriositate gehiago jartzen ari zaigu, orduan jarraituko dugu, herria ezagutzen? Eman. Bueno, Ugarte Markesen jauregian gaude. Hemen maketa bat ikus dezakegu. Maketa honek irudikatzen du Tutera zaharraren egoera. Alde batetikan ikus dezakegu argi eta garbi non dagoen Moreria edo musulmanen Aljama, eta gero ikus dezakegu ere kristauen hiria. Eta kristauen hiriaren barruan ederki ikusten da katedrala eta Santa Barbara gaztelua. Gaztelu honetan Sancho Zazpigarrena bizi zen,
eta hemendikan Nafarroako erresumaren hildo guztiak mugitu zituen bere garaian. Gaur egun gaztelularen aztarna gutxi daukegu, baina proiektu bat dago dauden harresiak eta etxeak ateratzeko. Nahi baduzue ikus dezakegu ere edifizio honetako eskailera imperiala dela eta Nafarroan dagoen horietariko eskaileren honetariko bat dela. Bai, hazen. Venga. Bueno, artxiboa eta herriko liburutegia dugu, daukegu bere garaian jauregi baten lekuan. Hau da, eskailera imperial deitzen den eskailera bat, oso polita, Nafarroan daukegun onenetariko bat, eta ez da bakarrik eskailera, baizik eta gure goian daukeguna. Ikusten baldin badugu... Ikusgarria da, Izugarria da, bai. Ematen du, aingerutxoek mantentzen dituztela zutabeak, baina justo alderantzez dira. Aingerutxoek daude zintzilikatuta dauden ere zutabetik. Erori behar dutena ere den impresio ere egiten du, Bai, eta impresio oso luzea ematen du, ez? Nolabait, bueno, hemen egon behar da hau ongi ikusteko. Tudelako bitxikeriak ezagutzen jarraitzen dugu Mikelekin, Tudelako kaletatik barrena. Ze kontatuko diguzu oraingoan, Mikel? Bueno, presentatuko dizuet Eneko Aritzaren anai txikia. Musain Musa zen honekaren semea, Eneko Aritza honekaren semea izan zen modu berean, baino honeka zen kristau baten semea eta Musa zen musulman baten semea. Beraz, Eneko eta Musa anaiak ziren. Eta bi anaien arteko harreman horretatik sortu zen Nafarroako erresuma. Elkarri babesa eman ziotelako. Alde batetikan, Enekok frankoetatik zetozen borrokak paratzen zuen kristaua zelako, eta bestaldetikan, hegoaldetikan, Musak gauza bera egin zuten, baino musulmanekin. Nola hau zonalde musulmana zenez, azeifak bidaltzen zituzten beste alde batera. Beraz, horko esparru txiki horretan, bi potentzia oso boteretsuen artean sortu zen halako gauza txiki bat gero Nafarroako erresuma izan zena. Elkar babesten ziren, laguntzen ziren, da sortu zuten horko nukleo hori honekaren bi seme kain zuzen. Enekok eta hemen dugun Musa honek. Musa. Ezberdina ziren, anaiak ziren, baina elkar ulertzeko ahaltasuna izan zuten eta horregatikan gaur garena, edo orain arte izan garena, izan gara. Zenba gauzari garen gaur ikasten, Mikel? Beitu. Garai horretako lekukoak baditugu, harresi hau da bere garaitik daukegun harresi bakarra. Bueno, beste batzuk badire, baino etxe eta patio partikularren barruan daude, hau da ikusgai daukegun bakarra. Bederatzigarren mendea zari gara hitz egiten. Eta ikusten gara, hiritik barrendikan kanpoan zegoen beste muraiaren aldea. Hau izango litzateke orduan hirigunea zena. Hori da. Hirigaren barrutik nola ikusten zen harresia. Horixe.
San Nikolas elizara ekarri gaituzu, Mikel, elizonek ere hainbat kuriositate ditu, ezta? Bai, eliza bat bakarrik ez da. 3 elizak dira eliza baten barruan. Alde batetikan ikusten duguna, 18. mendekoa dela, baino bere paretan ikusten dugu nola dagoen tinpano bat, 12. mendekoa, oso tinpano bitzia, ze normalean ikusten dugu aita edo semea. Baina honetan ikusten dugu aita eta semearekin batera. Hori, Estatu Espainiarrean 3 lekuetan ikus ditzakegu. Hain berezia da orduan. Bai, oso berezia. Eta gero oso gauza kuriosa dauke ere, beraien gainean dauke txoritxo bat usoa dena. Beraz, Espiritu Santua, aitie eta semea elkarrekin daude, beraz, elizara pasatzeko dogma dela Santísima Trinidadpean pasa behar zera. Normalean, ama eta semea ikusten dugu, baino kasu honetan, aitie eta semea. Gero, barrura sartuko garenean ikusiko ditugu 3 elizen aztarnak. Batez ere, 16. urtean eraikitako elizaren lurra eta hainbat aztarnak ikusgai izango ditugu. Goazen ba? Venga. San Nikolas elizaren barrura ekarri gaituzu, Mikel, zur eta lur gelditu gara, hemen montatua duzuenarekin. Izugarria da. Bueno, bai, hau da tuteran daukegun altxortxo bat, orain dela urte batzuk eskabatzen hasi deguna, eta benetan sorpresaren bat edo beste jasotzen ari gerala eskabazio honetan. San Nikolas eliza bat da, baino egia esan da, bere barruan beste bi eliza dauzke. Ikusten deguna da 18. mendekoa, baino gure atzean daukegun aztarnak dira 16. elizaren aztarnak, eta hoien azpian izango ditugu segurazki 12. eliza erromanikoaren aztarnak. Eliza erromaniko horretan, Santxo Zazpigarrena azkarra lurperatuta egon zen 4 urtez, horregara bere iloba Teobaldok eraman zuen arte. Claro, zer ikusten ari gara hemen? Ez urpilo bat, ze egia esan da, hemen daude lurperatuta Tudelano eta Tudelana pilo bat 13. mendetik 19. mendera arte. Orduan, nahiko berriak dira, ez gara hori aspaldiko kontuetaz, 19. mendera arte hemen lurperatzen ziren tudelarrak. Bueno, Tudelan eta Nafarroako eta beste Espainiako erreinu gehienetan bezala. Bai, egia esan da gure hilerria 1900 eta 50. urtean ireki zen, eta nahiko normala da beste leku batzuetan hori ere ikustea. Ez bakarrik hori, romanikoan ez zen lurperatzen elizaren barruan baizik eta elizaren kanpoan, Euskal Herrin maiz ikusten dira elizaren aldamenean hilerritxoak, eta hemen ere gauza bera daukegu, zista erromanikoak aurkitu ditugu, zista erromaniko horiek ematen digute pistak non dauden gutxi gora bera, non izango den erromaniko eliza aurkezteko, eta gero, bai, egia esan da, mende askotako tuterarrak hemen lurperatuta ditugu. Eta ateratzen ari gara gorputz guzti horiek, Tuterako udalak Zentro Zibiko Departamentuaren bidez eginiko tailer batzuekin. Izugarria da. Zorionak eman behar dizkizuet, hemen egiten ari zareten ikerketa lanagatik, izugarria da. Jarraituko dugu, noski, hemen egiten dituzuen ikerketen emaitzak eta guzti hori. Eskerrak eman behar dizkizugu herria erakusteagatik, bere kuriositate guztiekin, bitxikeri guztiekin. Eta beste bat arte, Mikel,
gerturatuko gara, beste Nik behin. ere eskerrak zui eta ongi etorri eta etorriko zareten guztioi ere ongi etorri emango dizuegu atsegin handiz. Mi esker ba. Zuri. Ikusleok iritsi da agur esateko ordua. Guk izugarri ikasi eta disfrutatu dugu gaurko Tuterako herriz herri saioarekin. Hurrengoan beste herri batean izango gara, beraz ez ezazue galdu. Bitartean ongi izan, agur! Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.